Kaixo eta ongi etorriak emetxe zuekin izketa Gari Infernu eta hau da Gamerauntxiko YouTube kanalerako egiten ari garen Skype Blogsen atal berri bat gaurkoan 9. atala eta hainbat berrikuntzarekin natorkizue, baina lehen da bizi egingo dugana da legia erakutsi zer eginda daukan horren arte errepasazo txiki bat hementxe burnia lortzeko egindako etxola burni pixka tematen diguna baitare hemen go gelaska honetan herritarraen sortze prozesua egiten den tokia bihurtuta daukat manualki egiten dut gero erakutsiko dizuet nola egiten dudan hementxe pixkana herritar gehiago sortu ditudan ez ba hemen honek ja mugagabea, liburu batzuk lortu ditut honekin borniarekin traktoak egiteko hementxe poteak eta sortzeko hementxe armaurak arkua lortu nuen honekin kalabazak eta meloiarekin egiten ditut tratuak eta hementxe ja liburuak lortzeko zen liburuak, ero akortasuna, ez dut behaliko hemen konponketa hementxe zorrozketa eta almena bost horiek dira horren arte lortu ditudana apurte zine iru faio tekniko hau akatxiki bat izatzen hortxe dut dut kastigatuta babesa iru luma erorketa garrantzitsu izango dela dragoiaren kontra borrokatzeko eta zanpateko iru hau ere garrantzitsua beraz, lehenengo eta behin, errepasotxo txiki bat, egin ostean hori da egingo dudana da aurrena hementxe eta hementxe esmeralda batzuk lortuta ditut eta esmeralda horiek nola lortzen ditudan edo ba, erabiltzen dudan sistema da, meloiak eta kalabazak alde batetik bildu hori da eta hortxe amaikansa eta hogeita amak meloiekin ez dit emango baina kalasekin bai eta ez bali manago oker hori da amabi arte uste dut hori da eta amabi meloi hori da berez amabi esmeralda lortu ditut honekin pixkena pixkena gehitzen joteko baina hoiz da izaten oso azkarra pixkena pixkena lortzen dira beraz aportxatu behar da daukagun material guztia eta makilekin ere egin dezakegu tratua eta zombi aragi usteldu garekin ere bai beraz hartzen beldin bagara ona hemen txe ez da tratu oso ona baino pixkana pixkana eta hemen txe baita ere beste sortzi esmeralda gehiago lortu dutu eta olnera pixkana pixkana joaten naiz esmeralda lortzen behar duan gauzak erosteko eta tratuak egiteko esmeralda gehien lortzeko egiten den sistema normalki borniarekin egiten da eta armaginak eta errementariekin egiten da beste zea bat, baina kasu horretan Skyblocksen ez da horren beste dia esmeralda behar beraz, honela nahikoa daukat, nire kasuan prozesua pixkat mantxoa da, geldoa, baina pixkana, pixkana egin behar da, eta honen funtzionamentua badakizue, aurreko batean azaldu nizuen hortxe ditugu hiru herritar eta hemen azpian zombi bat dago eta zombi honek egiten dutena da herritarrak bildurtu eta hauek golemak sortzen dituzte, golemak hor goian agertzen dira horregatik altura honetan dago eta hemen botoiz josita dago lurra beste inun ez agertzeko eta ur korronteekin zutera erortzen dira eta zutara erorita kiskalduta bukatzen direnean hori da, hor txekuzi dugu moduan mentxe, bornia zuzen dian droperra bekin onera sartzen dugu eta orain egingo duguna da egingo dudana da erakutsi nola egiten dudan horren lako sistema hau betetzea a ber egualdi ja ondo beraz, behar duana da material batzuk eta horiek hemen ditut txalupatxoa blokea
tapa egiteko. Hau, karteltxo bat. Eta... Ah, bai, eta garrantzitsua. Olako bat. Ai, egurra. Eta egurrarekin, egingo dugu dana da. Argi ontzi bat. Eta egurra berriko bueltan utziko dut. Urrengotarako, eta honekin printzipioz dena prez izango nuke. Eta nola egiten dut? Nire kasuan, mentxe, aterik eta ez dut behar, bi hauek kendu ezkero, horrek altura hau jarreta dago txikiak jaiotzen direnean ez ies egiteko. Beraz, momentu horretan ez du axola, eta herritar bat hartzeko barku batekin. A ber. Eta barku hura pixka bat bultzatuta. Venga, sartu, sartu. Ez tegin nahi, batzutan kosta egiten da, eh? A ber. Ja. Bale, gaurkoan ez tegin nahi, pa. Ahi ba, gio. Bale, ba... Prentzipilloz. Venga... Laguntxo hori maitetxo, sartu barroa. Eta hotx, batzutan bakari sartzen dira, bestetan bultzaka, hor pasintzi pixo izan behar da, normalki ez da horren beste kostatzen, ez dakit. Grabazio egiten ari nizelako, izango, litzat, izango da, akaso. Ba, gizue, beti, holakotan. Eta hau itxi berriro gueltan, eta orain, barkuan, unik gabe ere, eramatea dago. Beste aukera bat da, erraiak eta bagonetak erabilita eramatea. Baina, kaso honetan, txaluparekin nahikoa daukat. Hau ere nahiko erresa baita. Beraz. Orduan, txaluparekin hurbildu. Eta... Aparkatuta utzi. A ber, barun orain. Hau jarri. Hau behute bai. Horre jartzeko. Vale. Hori da. Vale. Gara txitsuat truko hori, hau, erabiltzen dugu erritarak ies egin ez ezen, beraz, orain, hau, askatzen baldin badut. Listo, erritar, ai, eta argia gara txitsua da, hori da. Argiri gabe, bestela ez dute tatuzik egiten. Eta orain, dator! Esango genukena lanik... Mantxoena edo... Hala, hau ja ez dut behar, hau ez dut behar, kartela mantxotziko dut, eta... Orain, gustatzen moduan, ez dauka inungo... La... profesiorik... Eta orain, bai, eta... Izotz zuriko pausua, hau ez dut behar. Beraz, kentzen baldin badugu, lan agaltzen du. Eta berriro jarri ezkero. Arnazabi, ere ez dut behar. Eta honela, pixkena pixkena eta presentzia asko horrekin. Ba, nahi dugun liburua lortu dezakegu. Pazientzia oso garrantzitsua da. Batzutan asko kostatzen baita, nahi dena eragikortasuna. Lau, hau ez dut behar. Ez da txarra, baina ez dut behar. Skyblocksean ez dut horren beste bloke. Zanpateko hori badaukat. Eta... Hau berez... Hau egiten dudan bitartean, gogoratu. Gamerautxia.eusen bideojokoen inguruko berriak, analisiak, euskarazko jokuak, ezagutzeko aukera, baita ere txapelketak eta bar aurkituko dituzuela, beraz pasa eta ikusi aportezina. Hori ez da oso garrantzitsua, badaukatala ere, beste aldean daudala. Altropa edo ondamendia
ez dago gaizki, baina oraintxeotan ez dut behar. Batzutan asko kostatzen da, gauza hauek egitea. Apurte zina, okat. Zartzoriko pausua. Zetasko kopea ere ez dut behar. Ez da oso garrantzitsua Skyblocksean. Doetaz zorozketa hau badaukat. Hala ere etzen. Zera txarra, ratu txarra. Ez errez. Hala papa. Doetaz zorozketa. Ipa. Susko alderdia bat. Vale, hori behar dut, baino. Bueno. A ber. Pixka bat altuago lortzen dudan. Hori gezieri arkuari jartzen zaio, minkeio egiteko, denboran zea. Hoi, dragoiaren kontra ere entzeko. Ondo legoke. Ez errez. Eta hau da lan pixutxua. Ezkenean. Arantzak iru. Hau, jotzen baldin badiate mina emateko izango litzateke, eh? Bueno, ez dut oso garantzitxo iruditzen orengoz. A ber, beste zerbait kargazkarra, hori ez dut behar, hori baiestanako, baiestant erabiltzen du. Baiestak ez daude oso babesa bat. Babesa badaukat ez, babesa iru daukat. Zaten baina daukat, eta babesa lau, bai, babesa iru. Da. Eta hemen gauden bitartean, gure burni etxaldeak martxan jarretzen du. Baita ere gauza ezberdina lortzeko etxalde egin genuena, ez? Material ezberdina. Ja, esperientzia lortzeko erabiltzen dut orain, horko materialak ez dira ja oso esanguratsuak, baina adibidez, haragi ustela lortzen dudanean aprotxatzen dut. Eta baita ere aria, baina beste eserrek ez dit balio. Batzuetan kidetasuna ez. Ma para pa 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 para pa pa. Eroan kortasuna ez hori tridentearen txako da. Ez. Batzutan kosta egiten da, eh? Ez beldurtu. Batzutan denbora asko behar da nahi duzuna ateratzeko. Batzutan kolpea, azkolpea. Reptilet ere ez. Hori ez dago pikoiztuta. Zer bestaldien, a ber. Bale mando gauker, almena, bale daukat ez, almena bost, bale bai dira. Bost, bale daukat, beraz. Hau txikiago denez, ez dut erabile barri izango. Baita ere esan, gamerautxia baduela Twitcheko kanala, bertan zuzenekoak eta ekitaldi ezberdinak egiten ditugu, adibidez konsolen presentazioak eta holako horrelako gauza. Azkenengo tarikoa izan zen Cyberpunk 2077-goa eta beste bate egin dute hortikan. Beraz, nabalima duzue, bertan izen eman dagoen eta zuzenekoa dagoenean ikusiko duzue. Eta baita ere, gamer hotxeko partide direnak ere badute Twitchak, adibidez The Prodigy EH edo nire kasuan Gari Azpiko Marra Infernu 666 izen oso originala jarta. Horiek ere zuzenekoak egiten hasiko dira, edo hasita daude dagoeneko, adibidez aritzen kasuan The Prodigy EHren kasuan. Eta almena iru. Beraz, euskeraz
ikusentzunekoak ikusteko aukera bertan duzue, bideojokoen inguruan beti ere. Eta noski YouTube kanalak ere badituzue, YouTubeen gure izenez bilatzen baldin baduzue, The Prodigy H, edo Gary Infernu, Josh Hell baita ere, eta beste horren beste, bideo pila bat arkituko dituzue, bideojoko ezberdinak, denak euskeraz, iruzkinduak, beraz, norbetek euskara praktikatu nahiko baluke, ba, bertan, ere, aukera bikaina. Hori, arrantzareko da, mua. Eroan kortasuna ez. Bueno, ba, diruden ez gaur ez dut sorte handirik. Markatu zak. Eta... Hilen zanpatekoa bost. Zanpatekoa iru daukat hemen, eta hemen hilen zanpatekoa bost. Oaaah, eze pena. Bueno. Bueno, iruarekin, nola... Behin bakarrik erabili behar duan bat atxiko dut, tak, aldaketa ingo dut. Pena. Txarra berez, eh? Baina. Baina konta bi, hori badaukat. Ez... Pa-para-pam... Horte zeinara daukat... Txakoneko zangoka da... Iru... Hau behar dut? Ez nago ziur, behar dudan edo ez? Txakoneko... Txangoka dakanek egiten zuen... A ber, goratzen da izan batikan... Bai... Ez hori urazpirako da. Hori da, urazpirako da. Hori tridenteari bakarrik hartzen dut, eta zultan. Ez daukagu tridenterik, itxasorik ere ez daukagu, zeruan baik haute, irra artifizialean. Beraz, ez diogu inongo erabilpenik emango, ez diot erabilpenik emango, hori. Ulaketa, ez. Hori, bai ez daretzako da, ez errez. Eta honela, pixkena, pixkena, humorearekin, urte zina, iru. Azko kolpean... Bale... Zerpatekoa... Karga eskarra, hori ere baiezaren zago da... Erorkotasuna... Liburuaren... Zorrinkeria denez aleatorioa, ba, enponketa badaukat. Ba, nahi duguna tokatu arte, ba, hainbeste zaiakera egin beharko dira. Bera, zumorearekin hartuta. Zupabesa bat, zupabesa. Bai, hau, adiz infernurako bai, balio dit, baino dragoiaren kontra antzua erabiltzen du ez. Ez dut uste. Zulak eta iru. Baitu zen, zorrezketa, badaukau.
Bueno, nahek enian, eh? Lumenorketa, badaukagure. Ertz, txorrotza. Ay, ertz, txorrotza. Tampatekoa. Ertz, txorrotza. Beharko nuke. Ez dakit traukadan ere. Almena. Oh. Oita, txorrotzketa. Eta honek ematen zidan. Ertz, txorrotza. Hau, espada erako da. Baina, ertz, txorrotza. Hiriburak naztu. Ertz, txorrotza behar dut. Erreza. Eta zuzko zorrozketa bi. Impalin. Arantzak. Iresan batekoa iru. Babesa iru. Babesa iru banuen ez da? Ei. Bum. Kaixo. Liburu bat erostera nator. Mango zenidake... Nahi dudan liburu da, mesedez. Kartaskarra ez dut behar. Multitiloa hori ere bai ez da dintzago da. Bueno, hemen hau egiten ari giroaren bitartean, ba, hortxe ari da. Burnia sortzen. Zulaketa. Martxantan kutsa osoa beteko du burniz. Nik nahi duen liburua lortu horretik. Itxasore sortea iru. Eragin kortasuna. Ez dut behar. Hori zulak eta handiak egiteko balia du. Ba. Ba, imaginatu, hau bentanekin horrela jardun naizela. Eh? Zenbat denbora ertz hortza bat. Bueno. Gero gehituko ditut dut izan. Ez da... Zeraik onena, baina tira. Diamantetxo batzuk, eratxe... Liburu bat... Gertziko dut. Eta... Horain... Kusi dio zemezela, orain arte ez dut traturik egin, nahi duena lortu arte, orain. Behin honela egin da. Listo, egon gineateke. Liburu batzuk bitartez ere, eta orain horniri kentzen baldin badiot hau ere, igual izango duke tratu egiteko aukera. Ez luke galduko, egin dugun tratu hau. Beraz, atxe, eta orain jarriko du zuen ertzortza bat. Ertz... Zorrotza... Bat. Eta hortxe. Eta orain gordeko dut. Bakoitza bere tokian. Antxitsua. Hemen ditutu buru pila bat. Hemen zentratu ezberdinak egin da. Hore hemen txe, liburu behar sortzeko. Ertzorrotza bat, hile esan patekoa, lurmare horketa iru, babesa iru, apurte zinea iru, indepiritut, almena bost, onponketa, pila bat, hau bet, erremintari jartzeko, baina hori erreminta honak egiten dituanean izango da. Horrein, liburuak behar baldin badira, ba, polakoak erosten dira, eta, eskatu eskero, liburuak ematen dizkigute, eta hortxe, liburuak, primera. Bai, a ber, orduan, materiala erretokien otxiko dut, garantzitsua hau ere. Rakiteko zenbat material dudan. A ber, ba. Hortxe txalupa. Eta ordain... Hori da.
Eta orain hemen digena hartu dudan herritara berriro ere sortzeko egin behar dudana da herritar, mentxe, gela hortan zainduta dituan herritarrei jaten eman. Eta horretarako egingo duguna da ezurra hautsarekin gure azenarioak azkarro hasi daitezen erabili. Eta orain bilketa egingo dugu. Usta jasotzen ari gara. Eta danek hartu dituan, bai. Eta orain bere tokian, taka taka taka. Eta listo. Ja, honekin ditugu hamar hauek hemen txe sobran. Ez bali manago oker, bakoitzak amabost azenari horekin jasotzen ditu eta gero bereien artean tratuak egiten hasten dira. Ea. Eta tratua egiten dutenean elkarri janaria pasaz, hori da bihotzak agertzen dira. Eta, bueno, bete egingo ditut. Gozes ez egon ez daitezen. Eta bihotzak sortu eta gero, ba, magia bidez erritar txiki bat sortzen dute. Hala, ikusteko kera daukagun. Igual begira gaudelako ez da agertzen, baino. Esan deko hori. Barkatuko jasue, baino. Ui. Ez da sortu ez, bihotzak agertu dira. Azerretu eginda, igual. Arra, jenari gehiago botako diet. Nenik esagun nuke berez horrekin nahikoa dutela, baina tira. Bueno, migaren zaiak era. Ba, gozetuta egon ziren. Baina, prinsipioz berez. Honela. Venga, dana zuetxeko. Bueno, bitartez. Ezurra hau txautuko bere tokian. Hortxe, han, bihotzak agertu dira. Ea, orain hontan sorteri dut daukagun. Katu bat haitzen ari naiz, hortik antzear. Berri sakatxa? Ez dut ulertzen, zergatik han. Begira nagoelako ez, bez hor, kio? Temperamentoan erantzatzen zaio. Ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen ez ares. Bueno, berez? A ber. Ez dut ulertzen zer gatikan ez, baino? Jota zur. Jota zur ez, jota mantxo. Ui. Ondo. Ez dakiz zer gatikan, baino? Horentxe, ez du. Bueno, a ber. Momentu aten, habe, jasuko ditut bitartez, eta ea aukera dukagun ikusteko, baino horrela egiten da, eh? Horren arte horrela egin dut beha intzat. Zaituritzen, kasualidade utxe izan denikan erretarrak sortzeko... Eta, meloiak. Bale, eta meloiekin... Egin behar da... Bilketa egin, eta listo, eta orain... Joaten baldin magara onera, lehenu erakutsi duen moda. Hortxe esmeralak, horrek epizkera lortzen joan behar gara. Garantzitsua, gero armadura eta bertugun herramienta guztiak. Guztien. A ber. Ui. Lotala joan dira, primeran. Baina ez dut.
Ez dut ulertzen zergatikan, baina tira. Bueno. Bitartez. Mentxe. Demora. Protxetuko dut. Para pa pa pa. Para pa pa pa. Eta... Badakizue gau asko igarotzen balima dituzue lo egin gabe, eh? Mamuak etortzen direla, harrapatzera. Eta orduan burni esola martxan eukitzeko, burni granja martxan eukitzeko, jokuan sartu eta geldik egon nahi baldin baduzue beste zerbait egiten, ba, kasu honetan, hemen txe barruan jarri, ematen diozue, hau atentzen da, eta gero beste pantalla atera jotetzen den, hau bertan geltzen da, eta horren txe, nire zuen denbora guztian, lortuko zenteke burnia eta hori dena. Honek bai Skyblocksean eta baita partidan normaletan ere balio du. Bale, gauza atingo deu. Gauza, probatu berdi hau. Eta probatuko duana da, lo egingo dut. Zagit, logo. Logo atikan den edo, baina, da berra. Da berra, erritar txikia sortzeko hortzea ikusten dugu. Pertsipioz generi pila dute. Ez duke... Bueno, ez dut ulertzen, ez dut ulertzen zergatik han, baina... Tit, igual denbora kontua da, edo... Da, para, bueno, beste zaiak erat egingo dut, beraz... Txartu... Eta... Azenari hori botako diet, ongarri gisa, eta primera hasiko dira. Eta illa justu, ez? Bala, a ver. Horatu, hemen lurra honen gainean salto ez egitea, bestela lurra hankatua. Osa, higo eta jetxin badako ez egitea, baina bestela lurra salto eginda horrela geditzen da. Zubiko dut, ez urra utxea barrora. A berda. Eta kito. Zergatik handen baino. Ez nesango zehatuko, ez nesilago. Ez nesilago zehatu bintzen. Ez dut ulertzen zergatikan, baino esango nuke. Bale, pertsipioz. Bale, hor, bihotzak eta tera dira, baina ez da zer gertatu. Han! Hortxe, hortxe, bai, bai, gertatu da. Ez da zena da konturatu, baina hortxe, herritarra. Herritar txikia, handi da, bit saltoka, han ikusten da, haitu. Bai, bai, saltoka. Saltoka, saltoka, bai. Bale, bale, esan behar nuen, nik, haber zerbait ez egiten egin nintzen. Baina, tira, janari desentekin. Baina, berez, ez du horren beste janari behar, beraz. Auskalo. Jokoan ikburua jongo zitzaion pixkat, eta listo. Para papa. Eta honela utziko dugu. Hau, pixkana pixkana gaitzen joango naiz, gauza gehiago. Eta urrengo atalean ikosiko duguna da. Zorrinkeria maia sortuko dugu. Eta hori dena, beste erabat da liburu, zorrindutako liburuak bilatzeko. Eta esango nuke hor liburu batzuk handik bakarrik daudela ateratzea. Ez bali manago oker, egia esan da. Beraz, besterik gabe. Hemen txe, Gari Infernu. Eta hau izan da, Skyblocksen behatzigarren atal
miragarri, aspergarria, bueno, aspergarria baino gehiago lan luzekoa. Beraz, besterik gabe, izan untxa, eta hurrengo batalean izango gara. Agur!